Kaixo, gu Una, Xales, Ainhoa eta Julen gara, eta mekatronikako ikaslea gara. Gure negozioa produkzio lerroen retrofitina eta segurtasunean hobetzeko enpresa batean datza. Produkzio lerroen modernizazioan eta segurtasunean datza gure enpresa. Industria 4.0 iraultzaren barruan ekipamendu zaharkitua eguneratzea ezinbestekoa da enpresaren lehiakortasunean eta langilearen segurtasuna bermatzeko. Sentsoreek arriskuak detektatzen dituzte eta monitorizazio sistemek akatsak goiz identifikatzen dituzte istripuak saihestuz. Mekatronikaren 3 oinarrizko kontzeptuak integratuz: mekanika, elektronika eta kontrol sistemak. Gure proiektua garapen jasangarrirako helburuak sustatzen ditu, kalitateko lanpostuak sortuz, industria berrikuntza eta azpiegiturak hobetuz. Silver ekonomirekin lotura du adineko langileentzako lan seguruagoak sortzen dituelako. Gure enpresa Steam integratzen du teknologia berriak erabiliz prozesuak optimizatzeko. Berrikuntza gure proiektuaren ardatza da. Ekonomia zirkularra sustatzen dugu ekipamendu zaharrak berrerabiliz eta horrela hondakinak murriztuz. Tokiko hornitzaileekin lan eginez eta inguruko enpresak beharrak asetuz, kilometro zero kontzeptua aplikatzen dugu. Gure negozioak udalerrira eta eskualdera onurak ekartzen ditu. Eskerrik asko entzuteagatikan. Armeria Eskola.